Eta hori dengo duguna da, zela naldan urrengo domekanako, urrengo igandenako proba edo bintete motorrate berotzeko gauzea. Dengo duguna da, gizak koluna bat edo bintete urtengo da, urretuko galtze bidera, antupetatik, eta bestea, joango da, eskerrera, urretuko, Zumarragako udaletxeko bidera nio. Usta zerka gabitzen diren moduan, hori or, beteko dugu, eta behin biak, bueno, behin dana osatuta egonda, ba, eskuak emon, eta inok ez dauka kilometroan toki bat. Danok osatu behar dugu kilometro bi hori. Orduan, kainak sortzian, goizeko behatzitaritan, eta zukezatu eguraldia lagundu postule, han egon gara danok behatzitaritan liseoan. Informazio emongo du bastean zehar, baina, bueno, Gustako Jakun, ba, hau gizan movimentu bat anlez, ba, hauz be, zabaltzea. Thank you.
honetan, ekaina sortian urrengo igandean, behatziterritan danok lizion egun gara, eta handik danok urtengo gara, tokaten jakun tokira. Eta hirugarrena, gogoratu bebai, egun hortan, gero Baskari Popular bat egingo dala,